Kirolari gazte askok izaten daben e, dudia edo tentaldixe izaten da lusaketak ez eitzia. Zeo ze lan pentsatzen dabe, ba, kirola itxeko ordubete badake, adibidez, e, Obe izango daela edo rentabilia urtengo jakela ordubete hori osorik, ba, gimnazioko lana eitzera, abdominalak eitzera, fo jokatzera, zuzentzia, e, eta forma horretan etekin geisha hoetarako tzela entrenamentu Denporia irabaziko da dela. Baina, e, oin bialdu duten paziente gazte bati, esan detzaten modura, e, bihar bada hori e, gaztien pekatua izaten da. Korputzan erabilpen arauak ondiokan ezautzen ez da ben e, ahia, Izan be, azte baten edo bestian erabili leike denpora hori, ez estiramentuen ez denporia kendu leikixo, ba, geixau, e, izarde botatzeko, esango benduke. Baina, hori epeluzian, e, denporia irabazteko inbadozu be, eukiko zuzen lezinuak, jaitziko zuen rendimentuak in, e, azte batzuk kirola inezinda eongo zara irabazitxo edo ustez dozun guzti hori, azken finean galdu ingo Eta beraz, e, korputzan arauak edo korputzan e, erabilpen iztruzinuak ez ezagutzi arren, E, ankia sartuko zu, eta irabazibarik barik eh, atzeraka egingo zu zure progresio horretan. Beraz, kirolarisak eh, kirolarixak lesio nagua hala eta prozeso horretan behin eta barrero sartu hostian ikasten da den gauza bat da. Esperientziziekin ikasten da den gauzia alegia. Estiramentuetarako 10 minutu horrek galtzia azkenian Estala estiramentuetan eh, denporia galtzia, geroko aurreztuko dozu zen lezinuetan denporia irabaztia baino. Kontokerisa bat diruri, perro pero grullo negisa diruri, baina kirolari gazte askok eta askok eta askok, hamentze sartzen dabe hankia. Eta hain zuzen be, hamentze dugu sekretua, ba laro, mar, laro eta marurtekin bebai kirola, etzen jarraitzu nahi badozu, ba, olako gauzetan, e, gauzak zaintzia merezi dau. Bestela, bestela, ba, aziko zara lezinuak bata bestian atzetik eukitzen, eta berrogei urtekin, berrogei tamar urtekin, azkenian, naskatuta, kirola lagain eta olako tripa batekin txikitero bihurtuko zara. Beraz, kontu zibili eta ikasi zure korputzan erabilpen arauak.